you. Good, very good. Zein txarto dagoen mundua. Baina ez larritu. Zuekin nago Carlota Devani naiz, zuen terapeuta maitagarria. Good, barreal gara zoragarria estresa kontrolatzeko. Gaur, estresaren kontrako tratamendua egingo dugu. Eguneroko ritmoak estresa eragiten digu, kotxean autoilarek amorratzen gaituzte, aldamenekoak maizapia lehiotik astindu eta ogiapurrak gure balkoira jausten dira. Senarrak zurrunga egiten du. Good, good. Haserre bizi gara, kabreatuta. Baina ez larritu, Carlota Devani naiz, zuen terapeuta maitagarria. Ariketa batzuen bitartez, haserrea kanporatu, out! Eta energi positiboa, antzematen duzue, etortzen ari daia, bai? Energi positiboa eta maitasuna erakarriko dugu, bai? Bueno, ariketa hauekin hasi aurretik, energiaren garbiketa bat egingo dut, Out! Out! Igertzen duzu ez, ta? Hemetik garbi, bai? Oh! Good, very good, Etxean sofan eserita zauden ikusle hori. Hemen aulkietan eserita zaudeten ikusleak. Arnasa hartu nirekin, Oazen lehenengo ariketa egitera, hipnosi lasaigarria. Igertzen duzue, baretasuna, bai, sosegua berriro egingo dugu, bada espada. Ondo, oso ondo ari zarete, Good, very good. Bigarren ariketa, Indiako tribuko txaman batek irakatsi zidan. Ariketaren izena, oilarrak dio kukurriki. Bai, Indian oilarrak kukurriki egiten omen du. Bai, oazen ba. Good! Very good! Oso ondo! Ariketa hau, edozein momentutan egin dezakezue, Nik atzo gabaz egin nuen. Bai, senarra zurrunga egiten ari zen eta ezin nuen jasan. Bai, ohetik altxa eta ariketa hau egin nuen. Berehala, senarraren zurrungak maitatzen nituen, Hori bai, sekulako kolpe hartu nuen mesanotxarekin belaunean, bai? Horregatik beti nire aholkua, etxean egin eskero kontuz altzariekin, bai? Oso ondo, guazen bai, hirugarren ariketa egitera, Oso erreza, badakizue, ni sendagarria naizela. Orduan zuek ni kontenplatu eskero, zuen gaitz guztiak sendatuko dira, bai? Prest? Kontzentratu? Bai, igertzen duzue, indartsu sentitzen zarete, poteretsu, bai?
nire eraginagaitik da, Oso ondo, bueno, orain beti oso importantea. Ariketa hauek egin ondoren, beti txorizo zatitxu bat jan. Bai, Kike, mesedez? Jan indozu. Txikitxo bat, bakarrik. Ondo. Bai, beti oso importantea, txorizo zatitxu bat jan. Bai, bueno, gaurkoz, saioa bukatu dugu. Norbaitek, astean zehar nire beharra badu, badakizue nire web orrialdean nire argazkia jeitsi. Bai, adibidez zu emakumea. Kotxean oso urduri jartzen zara, ezta? Bueno, zupetik gainean nire argazkia eraman behar duzu, bai? Beraz, autoilaran zaudela nire argazkia hartu, begiratu, segundu bat besterik ez, bestela aurreko koltzeari kolpea emango diozu, bai? Begiratu eta bularra gero argazkiarekin igurtzi, bai? Berehala lasaituko zara, koinak bat hartuko bazenu bezala, baina alkoholemia kontrolean positiborik emon gabe, bai? Oso ondo, gero beti txorizoa hartu, bai? Oso ondo, adibidezu buruzoil ari zara geratzen, ezta? Bueno, lasai, nire argazki hartu, pare bat minutu begiratu eta gero soilgunea igurtzi argazkiarekin, Gero txorizoa hartu, berehala joango dira uretxoak irtetzen, bai? Oso ondo, zuk, bai, badakigu erekzio arazoak dituzula, ba, lasai, nire argazki hartu, pare bat minutu begiratu eta txorizoarekin igurtzi, bai? Gero txorizoa ez jan, ez da beharrezkoa. Hemen aparte utziko dugu, bai? Bueno, esan bezala, txorizoa beti jateko da ahotik, baina kasu larrietan supositorio gisa ere, bai, erabili daiteke adibidez. Senarraren zurrungak jasanezinak direla, ba, txorizoa supositorio gisa sartu senarrari. Bai, oso ondo egin duzue, eskerrik asko, eta ezaztu, Carlota de Baninai, zuen terapeuta, maitagarria. Oh yeah!